ongietorriak udako saio honetara, Aiaraldeak antolatutako mahai inguru honetan, naiz eta mahairik ez egon. Eta, eskualdean oso proba ospetsua da turra, zaletasun handia dago Aiaraldean txirrindularitzari dagokionez. Eta horretarako, ohorezko 3 gonbidatu ditugu gurekin, proba eta kirol honi buruz aritzeko. Eta hasteko eskatuko diegu euren burua aurkeztea. Zugatik agian hasiko gara, Aritz? Kaixo, Aritz Arberaz naiz, Amurriokoa naiz. Eta txikitatik txirrindularitzan ibili naiz, lehenengo txirrindulari bezala, eta gaur egun Astana taldean preparadore fisiko bezala. Ni usualizua naiz, Amurriokoa. Orain aurten Laboral Kutxa Euskadi Fundazioko korredoria naiz, eta txikitatik, 8 urtetatik daramatzat konpetitzen txirrindula gainean. Eta amaitzeko izone? Ni Izone Nuñez naiz, Amurriokoa naiz, eta argazkilaria naiz, orain dela 3 urte txirrindularitza probetan. Besterik gabe, azalpen xume honen ostean, azaldu bezala saio honen ardatza turra izango da, kirola izango da, eta horretarako laguntzaileak ditugu, jaso ditugu bideo batzuk, zaletu eta kirolarien aldetik, eta ikusiko dugu honen inguruan aritzeko. Turra aurretik animatu nahi zaituztet guztioi Pirinetara hurbiltzera eta gu animatzera zuen babesa behar dugu eta, han itxaroten zaituztet. Haupai! Ekarpen honen ostean, ekingo diogu berez gaiari, eta gaia nola ez da turra, ez? Berehala hastear dagoen proba ospetsu eta gogor hori. Eta zehazki jakin nahi dugu zuen aburuz, zergatik den hain ospetsua turra. Hasiko gara zure aldetik izan. Nire ustez, azkenean ikustarazpen handia daukalako. Beste lasterketa batzuk ez badira ordaintetako telebistan ez dira ikustarazten. Adibidez, Giro bakarrik ikusi daiteke EITB-en, zer teledeporten edo bestelako kadeetan ez dut ematen. Eta orduan nik uste dut azkenean turra fetxa eta eguraldia eta dela eta jendea aprobetxatzen du eta oporretan moduan erabiltzen du eta azkenean hori dela eta askoz ikustarazpen gehiago dauka. Orduan, zuk ere nolabait azpimarratzen duzu, ez bakarrik proba, baizik eta eskualde honetan ere badago ohitura hori, ez joateko turrera, eta nolabait ez jai baten moduan edo hartzea, agian hori da ere nabarmentzen duzuna, ez? Bai. Dudarik azkenean Frantzia hemen hurbil daukagu eta asko karabana edo kotxea eta kanpin denda eta ara joan eta aste bat igaro Frantzia ikusten eta aprobetxatzen turra hortik pasatzen dela txirrindularitza aprobetxatuz. Zue? Eta zure ustez, zergatik dugu proba hau nolabait erregina kirol horren barruan? Nire ustez Izone esan duen moduan, adibidez Italiako Giroa ez da inbeste azpimarratzen, fetxak direla eta ikasketak, azterketak eta direla eta jendea ez da joaten eta gainera Italia ere ez dago oso hurbil. Eta ikasketak direla eta ezin zara joan, eta adibidez orain turraz hasiko da eta askok edo langileak eskatzen dute festa joateko turrera, gero txikiak ere txirrindula gustatzen zaiena ere oporretan daude eta hori aprobetxatuz, joaten dira turra ikustera famili moduan, hobi baten moduan joaten dira ikustera. Orduan, aisialdia da, ez bakarrik lehiaketa, baizik eta harremanak izateko beste modu bat, edo bizipen mota bat, ez? Hori da, azkenean txirrindula ikustera joateko, bizi behar duzu eta asko gustatu behar zaizu, bai.
Bueno, eta bukatzeko txanda honekin, Aritz, zuk profesionalen mundutik bizitzen duzu. Ez dakite, bi ikuspuntu horiek uztartzen dituzuen mundu profesionalean, edo nola ikusten duzu zuk hori? Dudarik gabe, haiek esan duten moduan, turra oso data egokitan da ikusten joateko, ez? Udan bertan, eguraldi onarekin, pixkat plan perfektua data. Horrez gain betidanik izan da, igual izan da itzuli handien artean izan zen lehena, ez? Pixkat fama hori hartu zuen lehena, beraz, nire ustez ondino turrak garai horretatik bizi dela eta pixkat tradizioa edo eta miresmen hori garai horretatik dator, ez? Eta gero turra bai esan dezakegu txirrindulariek turra ere handia egin dutela, ez? Herenan txirrindulari hoberenak betidanik jundira eta prestatu dute ahalik eta hoberen, eta horrek ere turrari indar asko eman dio. Adibidez, zure taldean prestaketa berezia izaten du turrak, ez? Bai, dudarik gabe, guretzako turra da urteko probarik igual ez importantena, baina bai dagoela hor taldean, giroarekin batera eta bueltarekin batera oso helburu zehatza eta importantea. Eta orduan egiten dugu turrera ailegatzeko behar den guztia, training kanpak, entrenamenduak, txirrindularia dekote haien kalendario berezia, turrera ahalik eta hoberen ailegatzeko. Ondo. Honen ostean ekingo diogu hurrengo galderari bideo baten bitartez. Bai, turra, nik uste dute etapetako lasterketarik zaharrena da, eta gaur egun ara txirrindularirik hoberenak joaten dira eta forma onenean, ez? Talde guztiek planteatzen dute denboralia turraren inguruan, eta ara bere txirrindularik onenak edo forma, prestatzen dute forma onenean llegatzera, eta horregatikan turrean maila handiena zentratzen da, ez? Beste lasterketa guztietan ere maila handia dago, baina turrean batez ere talde guztiek eramaten dute beren txirrindularik onenak eta bere forma onenean, ez? Eta orduan maila oso handia dago eta ikuskizun polita da, ez? Gero, komunikabideek han zentratzen dute beraien ikuspegia eta ara joaten dira guztiek, ez? Mundu guztietako komunikabidea daude eta mundu guztietako jendeak jarraitzen du turra, ez? Eta bideoaren ostean, galdera gure gonbidatuei. Nola edo noiz lotu zineten turrera, zergatik liluratuta sentitu zineten proba horrekin? Nire etxean txikitatik txirrindula bizi izan dugu, eta oroitzapena dudanagatik, txikitatik ikusi izan dut giroa, turra, buelta, eta ni beti denik izan naiz Euskaltelekoa tope, eta orain ez dago, baina beste talde eta korredore batzuk ditut gustoko. Orduan, nolabait zure hezkuntzaren zati bat da turra? Hori da, txikitatik ikusi izan dut eta jarraitzen dut ikusten, gustora. Aritz, eta zure kasuan, noiz edo nola lotu zinen turrera? Ni turreko ditudan lehen memorian ditudan lehen irudiak dira Indurainenak, beti hor zebilela, borrokan, eta batez ere bere azkeneko turretakoak, baina batez ere oso ondo gogoratzen ditut Armstrong eta Ulrichen urteak, ez? Da hori, beti ikusten zenuen, turra ailegatzen zanean, hori sarma berezi hori sortzen zala leku guztitan, eguneroko txirrindularitzari buruzko eguneroko konversazioetan turra agertzen zala, eta horrek elotzen dizu. Neri txirrindularitza beste alde batetik ailegatu zitzaidan, aititek
beste batzuekin batera Amurrioko txirrindulari elkartea sortu zuen, eta usoe bezala nire etxean beti txirrindularitza presente egon da. Osea, gero jarraian turra etxean sartzea denbora kontu bat izan zen. Azkenik, Izone, ezagit zure kasuan ere familia kontu baten edo ez? Bueno, bai eta ez, aita bai ikusten zuen uda turra, baina ez daki gustoko zuelako edo siesta botatzeko erabiltzen bazuen, baina ni ez nuen ikusten etxean, eta orain dela 3 urte txirrindularitza munduan sartu nintzen nire bikotearen erruz edo nire bikoteari esker, eta hasi nintzen etxeko probak ikusten, eta esan zidan turrera joteko denda kanpin batera. Eta azkenean bera txirrindularia da eta lasterketak ikusten ditugu etxean. Suizako turra edo giroa edo dena delako. Orduan hartzen zen, hasi nintzen gusanillo hori hartzen, eta pasan urtean joan ginen turrera, eta aurrean izatea txirrindulariak beste gauza bat da. Oso, no? Bueno, urrengo galderara egingo dugu jauzi, lehen bezala, bideo batei esker. Pues yo creo que mis primeros recuerdos son del Tour del año 83, el primer Tour que ganó Fiñón, de los 2 que ganó. Se venía de una Vuelta a España que había sido en abril, en aquella época se corre la Vuelta a España en abril, que era la Vuelta a España famosa de Hinol, Marino Lejarreta, Gorospe y compañía, y aquel Tour del 83 iba aquel equipo Reynolds, que estaba Ángel Arroyo, Pedro Delgado, y allí fue, digamos, la primera vez que lo dieron por la tele, y pues siendo crío todavía, pues bueno, luego ya vino el siguiente Tour de Fiñón, luego vinieron los de Hinol, los de Lemon, Roche, Pedro Delgado, y luego ya cuando fue el boom es cuando en el año 91 Indurain se lleva aquel primero de sus 5 tours. Ya nos pilló un poco más mayorcitos, ya nos acercábamos a Pirineos, a animar, y bueno, esas son los primeros recuerdos de los primeros Tours de Francia, digamos, de lo que nos enganchó al mundo del ciclismo. Bueno, eta orain oso galdera erraza, lehen aipatu duzu ez, turrak badaukala bizipen zati bat, bizitzeko eta ikusteko modu ezberdinak daude, zuek aurten nola ingo duzue? Nik turra beti bakarrik irteeretan egon naz, lehenengo egunetan, normalean egiten da entrenadoren kongresu bat, eta beraz han batzen ginen, beste taldeko entrenadore guztiak, baina aurten aukera izango dut azkeneko 2 asteak egiteko ere, eta Lyonen sartuko naiz, 13an, eta Parisera arte egongo naiz. Taldean preparadoreak egiten duguna da pixkat datuak aztertu, eta gero aurretik goaz karreran, karrera baino 15 minutu aurretik, pixkat azaltzen baizea nondik sartzen dan, eta errekorridoa nola dan. Horitz zaila egongo da urten zure parean egotea, baina zure kasuan nola biziko duzu? Nire kasuan lasterketekin dago orain, eta ez naiz joan inoiz turra ikustera, etxetikan beti ikusi izan dut, baina karrerak dira eta nire naia karrerakin dagoela eta ahal izango dudanean, igual, hemendik 2 urtetara, nire ontikan txirrindulariak pasako dira. Eta Izonen, zure kasuan, zein da plana aurten? Errepikatuko dut esperientzia eta kanpin denda hartu eta turrera aste bat goaz oporretan. Eta lasterketa ikusi aparte, beste mendi eta puerto ezagunak egoko ditugu eta sufrituko dugu pizka bat ere bai. Eta hori, turra ekarriko dugu eskualdera,
Zehazki proba honek ze eragina dauka kirol horren praktikan gure eskualdean? Nabaritzen da, bere eragina, ez da nabaritzen? Bueno, gure eskualdean ezagutzen ditudan txirrindulari guztiak txirrindula bizitzen dute eta ez dut uste batek guztiek ikusiko dutela turra. Ez dut uste batek ez duela ikusiko. Inork ez du galtzen. Eta zuen, ezakite, ikusten duzu zure taldekiden artean, edo entrenatzen duzun jendearen artean, ikusten duzu agian grina igotzen dela, entrenatzeko grina, edo kirola egiteko grina igotzen dela turraren ondorioz? Azkenean, ni neska moduan ez daukat tur bat korritzeko, baina pena da, baina ez daukat tur bat korritzeko. Baina mutilak igual motivazioa aurkitzen dute, entrenatuko dut eta profesional mailara igo nahi dut eta turra korritzeko aukera izan nahi dut, nire ametsa hori da. Orduan badauka nolabait pizgarria da zentzu horretan. Bai. Aritz, ezakizuk nabaritzen duzun, zure inguruan, turra heltzen denean, hemen eskualdean, nolabait jendea pizten dela edo aktibatzen dela? Bai, dudarik gabe gainera, ez? Turren data llegatzen danean, jende asko galdetze dizu taldearen inguruan, ea nire ikuspegia zeinan, porrak egiteko galdera asko jasotzen ditut, eta ikusten da, jendea horretan interesatuta dagoela, ez da, gero usuek esan duen moduan, turra erreferente bada, eta erreferenteak behar ditu, ez? Euskal Herri kasuan, Euskadi Fundazioak egiten ari denaren moduan, hor erreferente bat eukitzea, txirrindularitza indartzeko eta txirrindulari erreferenteak izateko behar da. Eta horretan turra, dudarik gabe erreferente bat, udako erreferentea da, ez? Eta orduan, jende askok niri txirrindulari askok esaten didate, tur garaian motivazio ekstra bat dala entrenatzen ateratzea, ez? Etapa ikusten dutelako, eta hurrengo egunean beste grina batekin ateratzen direla bizikletan. Izone, zuk nola ikusten duzu hau? Azkenean Aritzek esan duen moduan, udako motivazioa da. Turra uztailean da, beroa, eguzkia, denbora asko, eta sugandiak moduan egiten dugu. Eguzkia atera eta guztiok kalera, eta bizikleta hartu, eta ibiltzera. Beste hongan ez dakit, baina nigandik bai izan da punto fuerte, pasan urteko turretik buelta eta gero, bizikleta erosi eta bizikletan ibiltzen hasi nintzen, hasi que beste hongan suposatzen dut agian esain fuerte, baina efektu berdina sortu dezakela. Gotxo Martin naiz, eta nire aurtengo turreko favoritoa Mikel Landa da. Aurten giroan logarren bukasutu zuen podiunetik 8 segundutara, eta denboraldi hasiera zaila izan zuen lesiongatik. Eta uste dute turrera oso ondo iritsiko dela, eta ibilbidea bere kualitateetako nahiko egokia da. Eta ustez bera da favorito nagusia. Agur! Eta bideo honekin hurrengo galderara egingo du jauzi, eta galdera zaila da gainera, eta zuri egokitu zaizu lehenengo aldiz erantzutea. Nor da, nolabait objektiboki, hori posible bada, turraren favoritoa, eta zer espero duzu edizio honekin? Aurten oso zaila eta oso irekita dagoela iruditzen zait. Azkenean, favoritoenak Dumoulin, Froome eta Thomas zeunden, beste askoren artean, baina Froome eta Dumoulin erorketa latza batzuen ostean ezin dira turrean egon, Thomas ere erori zen Suizako turrean eta agian ez da egongo 100%, orduan edozein gauza gertatu daiteke. Edozeinek hartu dezake maiotoria, baina nire ustez azkenengo momentura arte ez dugu jakingo zer gertatuko den.
Orduan, zure apustua da nahiko borrokatu egongo dela, ez? Bai, baina, bueno, gero izen bat esategatik gustatuko litzaidake Enrik Mas, adibidez. Pasan la vueltan ikusi zen oso indartsua dagoela eta nire ustez oso indartsu helduko da Turrera eta borroka eman aldu. Bueno, ez dakitzuk izonerekin bat egiten duzun edo bestelako analizia egiten duzun aurtengo edizioari buruz. Bueno, izoneren antza handia dauka, baina hori da, azkenean favoritoenak Froome, Dumoulin, Thomas ez dira egongo eta irekia egongo da azken etaper arte eta igual joaten da maiotoria pertsona azken egunera iritsi arte eta ea zeinek irabazten duen. Aritz, zuk uste dut nahiko erraza daukazula erantzuna, ez? Bai, hombre, niretzako favoritoa Jakob Fuchsland da, gure taldeko liderra, ez? Baina, bueno, haiek esan duten bezala, egia da Tour honetan, Froomen erorikoaren ostean, asko ireki dala favoritoen nomina. Eta uste dut Tour oso polita eukingo dugula, ez? Dekozuz talde bakoitzean Tourra irabazi dezaken lider bat, edo oso ondo egin dezaken lider bat, ez? Eta bueno, ez galtzeko Tour bat izango dela, oso irekia izango dela. Horren arira, eta hurrengo galderara pasa baino lehen. Aukera horiek hain zabalak izatearen ondorioz, zuek uste duzu Tourrak xarma gehiago izango duela, edo xarma gutxiago azkenean orain arte favoritoak izan direnak ez dira egongo? Eta horrek agian, zirrara apur bat kendu diezaioke? Nik uste dut guztiz kontrakoa, azkenean urte hauetan pizkat aspergarria izan daiteke Team Sky, gorko Ineosa oso kontrolatuta izan du lasterketa guztia lehenengo momentutik azken egunerako, eta aurten Team Ineosko bi lider handienak lasterketan ehunean ez ukitzea, abanikoa asko irekitzen da. Orduan nik uste dut beste gauza batzuk ikusi alditugula, Giroan ere beste gauza handi batzuk ikusi ditugu, espero ez genituenak, eta Turrean zergatik ez berdina izango, ez? Usu, zein da zure diagnosia edo zure analizia? Bueno, igual pasen urteetan, batzuk igual izaten dute, Froome irabaziko du eta igual egunean, igual ikusten dute azken 10 kilometroak eta Froome irabaziko duenez, zertarako ikusi gehiago, ez? Baina aurten igual, ni uste dut borrokatua izango dela asuntoa, Movistar oso ondo doa, Astana ere bai, Ineos ez ditu bi liderrak baina konponduko dira, eta ea nola moldatzen diten, eta entretenigarria izango dela seguru nago. Aritz, zure ustezu barrutik gainera bizita, nola ikusten duzu aukera horiek guztiak hain zabalak izatea? Bai, horrek igual karrera pixka bat irekiagoa izatea ahalbidetuko du, eta eraso bortitzagoak ikusiko ditugu. Orain arte ikusi duguna Turrean izan da, Izonek esan duen moduan, Skyk jartzen zala, gaur egungo Ineos jartzen zala taldearen buruan, eta pixkat erritmo oso bortitza jartzen zuen, eta oso zaila zen akziorik egitea. Eta naiz eta dudarik gabe Ineos Turra oso ondo prestatzen daki, eta seguro, naiz eta urte zaila eraman ondo egongo diren, pixkat erreferentzia izango dira. Eta gero, talde bakoitzean, korredore on bat dago, eta seguro borroka asko egongo dela, bai. Bueno, analizi hau jaso ostean, apur bat burmuinarekin egindako diagnosi horren ostean, orain bihotzaren unea heltzen zaigun. Nor da, zuek gogoko duzuen txirrindulari hori?
Bueno, argi dago ez, ni Mikel Landako zalea naiz, eta igual turra ez dizu irabaziko, baina hor egongo dela igual podium bat, etapa bat, eramango duela, ni ziur nago eta berarekin nago ere, Euskal Teleko izandako korredoriak, batez ere Euskal Herrikoak gogoko ditut eta haiekin nago ere bai, baina gehien gustuko duana Landa da. Bueno, Aritzuk oso erraz daukazu, zure lankideak dira, zure lagunak dira, baina horien artean, nor da zuretzate kutunena? Nik orain esan behar du, dudarik gabe Jakob Fuchsland gure liderra, ez? Oso ondo egin du urte osoa, eta oso ondartzu egon da hasieratik, badakit turra oso ondo prestatu duela eta oso gogotsu dagoela, eta bera tur oso ona egitea esperot. Gero Usuek esan duen moduan, ni Euskal ziklistekin pixkat erlazio dakat, eta espero haiek ere haien helburuak lortzea, baina espero bai taldeko helburuak gureak... Astanaren ostean. Astanak etxeko lanak egin ostean, ja euren txanda. Bueno, eta zein da zure txirrindulari kutunena? Kutunena asko. Agian turra honetan apostu gehiago egiten dut Enrik Mas momentu honetan, baina gero horrengo astean beste batengatik. Beti ere Euskal Herriko txirrindulariak beti animatzen eta edozein lorpen goraipatzen eta txalokatzen. Oso ondo, mil esker zuen ekarpenengatik, oso interesgarria izan da gaurko saio txiki hau, eta espero dugu, giroa berotzeko balio izango duela, eta jendeak alik eta gogo gehiagorekin hartzeko aurtengo turraren edizioa. Mil esker. Mil esker zuei. Zuei, eskerrik asko.